Arratsaldeon, nire ongi etorria ematen dizuet, gaur hemen bildu gara, Azitaingo elizan Javier Elortza historialariak esango diguna entzuteko. Historia ezagutzeko. Gure parokiaren historia eta Ibarko herriaren jartoria ezaguntzeko. Mila esker, guztiok, zurea da hitza, Josean. Eskerrik asko, Jaki. Eta poliki badabe, horrela jarraitzu, euskeraz. Bueno, euki dugun hau incidente konponduta daola, Betarrak auzo elkartearen izenian, gaur hona etorri zarien guzti hori, eskerrak ere. Azken aldixan, Betarrak, beste elkarte asko moduan Eibarren, erdixilik egon gara pandemia hau izan dela eta. Baitxabe aspaldixan, ezer antolatu barik egon gara auzo honetan, geixen bat, gure lagun haundi eta parroko izan zen Don Feliz, hiltzean, haren bultzada eta haren kemena, galdu gendulako. Bai. Eta gero, esan duten moduan, ondorio pandemia hau izan da, eta holantxe gaude. Dana dala, eta horregatik gustora hartu genduan, udaletxeko Ego Ibarraren eskaera, hasitxengo Elixa honetan hitzaldi bi hauek antolatzen laguntzeko. Guretzat, ohore bat da, eta herriak eta udalak ere badaki nahi da benean gure laguntza hor daukala. Lehen hainbat urtietan eskindu da egin du moruan. Gaurkuan, posa emoten dau, honelako historialari bat, hemen egotia gurekin, eta denok desioan gauzen moduan, iase lako historiuak eta kontatzen dozku zen, isilduko nahi eta mikrofonua da berbia berari, Javier Elorzari emongotzat. Eskerrik asko, Josean, arratsaldeon, danari. Dakizuen bezala, mintzaldi honen ardatza hirigutuna dela. Baina non gauden eta halako tokian garrantzia ikusi gero, nik uste da merezi dula Azitaingo berezitasun batzuk azaltzea. Lehenik eta behin, sartuko naiz, esan nahiakin, Azitain. Historiagile klasikuak, zinuen, Azitain zatorrela, erromatarren izen bat Azitanus. Oso, ez dakit zela esan, hemen erromatarrak Azitain inguruan eta erdi aroan ibiltzia oso zaila da. Beste kaldetik, Annus hori, Azitanus, eratorpena, deribazioa hori hain, ez duka biderik. Bestetik, Josean ere esan da, auzokuak, badauke beste, Azitain, Azitain, oso erreza. Hombre, fonetikoki, ondo dator, oin, etimologia aldetik, ez dauka zentzurikan. Halako toponimian eta kontzeptu filosofikoak eta ez daure. Azitain, eta guazen mendira, eta horre guzak ez daure. Orduan, zein izango litzateke bidezkoena? Kontutan hartuz, inguruko basarriak eta tokiak eta hori dana dira erreferente bezala eta direla danak toki izenak, adibidez, hemen
Eltzarrizaga, Zumendiaga, Lezeta, Kutunegieta, Loiola, Eizkoaga, danak. Orduan, bidezkoa da pentsatzea Azitain be dala beste antzeko toponimo bat, toki izeneko bat. Oin, lezema ero sustraia horrena zein izango litzatekeen? Bueno, nik uste dut, asa, asil, asi, hori izango dela sustraia, hau da, erderaz, sembrado, sembradio, lezema bardina dauka adibidez azaroa, hila, asi, aro, tiempo de siembra, eta gero amaiera, hain hori, hainbeste, Euskal Herrian toponimo asko daure, esaten duna, goi aldian dauzan tokiak, ez? Adibidez, Beasain, Andoain, Beriain, Garizoain, eta abar. Horren lotura egiten da, bokal arteko lotura hori, T protetika batekin, eta alan geratzen da Azitain, ez? Orduan, izango listateke, ereindako terrenuaren gaineko aldian. Erdeaz esan da, sobre el sembradío, sobre el plantío, edo alakoren bat. Toponimian oso garrantzitsua da korrelatua. Korrelatua zertan, izenaren nahia, izen horren nahia terrenuakin bat egotia. Azitainen kasuan hori gertatzen da. Zelan eta Azitaingo etxe zarra ez zauan oin guk ikusten dugun unzuetatarren jauregi horretan. Zauan amen behian. Orduan, 16. kronika dokumentuetan jartzen dugu gainera la casa vieja da Azitain, la casa vieja, eta goikuari deitze zioten unzueta o palazio de unzueta, bixa bere izten. Eta gainera esaten zuten, la casa vieja da Azitain zegoela, sagaztiak, hortuak, ereintzeko tokiak, eta behaldian zeukala errege bidea. Maltzara zuean, ibarretik errege bidea. Eta errege bidea pasatzen amendikan, ermita honen, baseliza honen, aurka. Orduan, korrelatuare bat ator. Hori esan da gero, sartuko naiz, segaitikan Azitain hain toki emblematikoa ibartartentzat izan da beti. Nik aipatuko nituzke, azpipadarratu nituzke, 3 gauza. Bat, bidegurutze estrategikoa izan dalako Erdi Arotikan. Soraluzetik zatorren errege bidea, zan Iraola Basarritik, Iruretik, eta gero Egigurenetik Loiolara onaino. Hori izan lehengo erregibidea, hemengoa. Gerora egin zuten Maltzagakua, erregibidea. Badatzen da, Maltzagakua oso laua zana ez, baina gerora egin da, jentia hasi izan, batez be, hegoaldetik zetozenak, hau da, Bergatikan, Arrasatetik eta Soraluzetik, Maltzatikan, asko zerrezaua eta laua zalako. Ez iran ibiliko hor Irureko aldapetan, ez? Baina hori da gerora zabaldutakoa. Orduan, zaharra, erregebide zaharra, zan hori, Iruretik ona zatorrela. Hemendikan beste bazauan bidea ego elgeta izanekua. Eta hemendikan, izkuagatik, han sartzezan herri baso baten zarrudi izenekua, eta hortikan abantatzen elgetara.
hori ere oso garrantzitsua zen, zelan eta, hori, dana basua zian, eta erdi aroan, burdinolan funtzionamenturako, egurra eta ikatza eta jente asko ibiltze zana, baina ona satorrela. Hemen, bertan, zegoen, Elizen pareta honen onduan, beste erregebidea zoela Durangoko merindadera, hau da, Bizkai aldera, eta bestia iparraldera, itxas kostara, Maltzatikan aurrera. Gero, Azitainetik eta Alandokar, 1982an, egin zen inventario bat herribidearena, ez? Orduan, amende markatzen ditu Azitainetik, azte ziran, makina bat bide, bat galartza izenarekin. Hau da, galartzakua Urkizuraino zoeana, baina eskumako aldetikan. Ez oin ikusten duen kale hortatik ez. Ibaitik eskumako aldetikan. Beste bat, hemendikan Eltzartzaga hemen, eta hortikan Inarrera eta Arejitaga kofraixako bidiak. Eta beste batzuk. Horregatik, erdi aroan, esan genezake, hau zala, leku toki estrategikoa zelan eta erregebideak hemen eitzezen tope. Bigarrena, ermita honena, baseliza honena. Baseliza honen jatorria eta kategoria. Azitain pena bada, oso ederra ikusten da, baina erdi aroko ermita hau asko txikiagoa zen. Hor geratzen dira arresto batzuk, dira 16. mendekuak, baina hemen izan zira obra handiak 17. mendean eta batez be 18. mendean. Hau alde hau 18. gua da, hortare epigrafian fetxaren noiz eginare bai, bat 762, 1732, baina jatorrizkoa askoz txikilloa zen. Halako obrak egin eskero ze gertatzen da, erdi aroko aztarna zaharrak galdu itzen diala. Obra barriak egin eta bestiak, eta pena dela. Jakitzeko noizkua zen. Zelan eta arrasto arkeologikoak, aztarna arkeologikoak, ero paramentala izaten dira paretakoak, ero dendrokronologikoak, eta galduta daure. Dana dela, geratzen dira arrasto batzuk, bat ikonografian, irudixetan. 16. dokumentazioan esaten dugu, hemen, zegoela altar bakarra. Andramari, hemengoa, Azitainekoa, alde batean eskumara San Pedro, eta bestea San Juan, zegoela. Hor gerra hostian eta eruan zuten San Pedroko irudia parrokiara. Gero, taila bat erromanikoa zana. Orduan, herriko parrokian, Sanazko parrokian, galdu inzala. Baina hori dokumentauta da, hemendikan eruan da zala eta taila bat erromanikoa zala. Horrez, ze esan egin? Taila erromanikoa baldin baza, izango zala irudia, 13. ero 12. irudi bat, oso zarra. Eta orduan, ez dakiu, izango zan hemengo lehengo aldarekua, igual bai, ez? Orduan, beste bat desagertu indana da Andramari bera.
hori ez da erdi arokua, ez da gutxia horrez, galdu ingo zan. Eta gero, eskerreko aldian, zauen San Juan. San Juan, gaur egun, jai patronalak, eibarkuak San Juan adia. Nundik handator hori? Konsejuak, San Juan bataiatzaldean, egunian, ekainean, eta lauan, egitezan jai bat, festa bat, egitezan herritikan ona prozesioa, eta gero hemen jaixa. Bueno, hori da, oinarria, oin egiten dan San Juanak. Hori da, baina, hori prozesioa hasitainera, hemen jaixa, eta hori dia, geratu dia, jai patronala bezala. Bueno, gero, azitengo jauntxoak. Bueno, badakizu unzuetatarrak, hor zeukela, bere jauragiak, baina unzuetatarrak ez ziren hemengoak. Unzuetatarrak, erdi aroko dokumento guztietan, esaten da unzueta eurek bizi zirela azitaingo torretxean. Normala zan, beraiek hemengua izango balira, abizen hori ere hartu azitain, baina ez, horrek kanpotik etorri zian azitainera, eta etxia beti izan da dorretxea azitain. Ze gertatu zen 16. mendean? Azitaingo etxia lagazuen hor, errentan, errotakin batera, eta eure egin zuten, goikua, oin dauan lekua. Hori ez da, eraigina 16. da 18. 18. baina hori da historia. Orduan, garbi dau, azitain beti izan dela oso antxinakoa, oso antxinakoa. Unzuetatarra baino, aurrek tokuak. Gero, unzuetatarrak gorakada hundia egin zegoen 1402. Oindala 620 urte, ise. Segaitikan, unzuetako semia jaiozala Olasoko alaba batekin. Orduan, Olasokoak, doteen bezala, bere alabari, azitaingo etxera etortzeatik, dorretxera, dotean, eman zion, 7 baserrietako, hemengo 7 baserrietako 10. Ez daki jentia dakixean 10 zedian, oindala 200 piko urtea desagertu zian, baina 10 erderaz da diezmo. Diezmoa zan, 10 urtero, ordaindu beharrekoa, basarritar guztiak, bere ustatik, batzen zaudanatik, 10 bazan elizandako. Orduan, zelan patroia zan patronatua Olasotarrena, orduan, Eibartikan 7 baserri, 1402 eman zion dotean, bere alabari, eta horreaitikan eskuratu zituen ja, hemengo 10 batzuk, 7 baserriteko 10. Baitare, Eliza nagusian, San Andresko Elizan, esarleku bat aurrian aldarean, leku onenean. Bueno, 10 egin pizkat esplikatzea noia zezian. Bueno, dana zauken, hori ez, derrigortuta zauren, emateko derrigortuta, ero. Esan derrigorra, baina lehengo mentalidadian alan zan, eta eurek pentsatzetut zuten, hori izala, zerura joateko bidea, 10, bere ustetea 10, ordaintzia.
bestela ez zegoela joaterik. Bueno, 10. hasian, batez be, 2 pakete zian, 2 zati. Bazian zerealak, garrantzitsuena, 10. 30 zereala ziren. Eta bestia udazkeneko fruituak. Kastania, sagarra eta horre oso. Oso garrantzitsua zereala, zelan eta jateko esaten dena, el cereal panificable hori izan garaiko urria. Bueno, eta herri aroan, ze izate izan, ze zereal mota izate zian, bat garia, dudarik ez. Beste bat, artoa. Beste bat, zikirioa eta azkena olua. Zuetaiko norbait honezkero esango zua, artoa, ezin da izan. Artoa etorri izan Ameriketatik, ez? 16. mendean, amaieran, eta hemen gainera edatu eruzabaldu zen 17. mendean. Ezin da, 1500 baino lehenago egotea hemen artoa. Bueno, bai, artoa zen mijo. Garia bezalakoa, baina kalia gutxiagoa. Eta mijokin eitxe esan borona. Bueno, Ameriketatik etorri zanean, oin hartua, maiz, esaten duguna, azkenean, kendu inzuten izen da guzti, lehengo hartoari, zanari. Orduan, maiz oin da hartoa, lehen mijo zana, eta mijo hori lehengo hartoa geratu da harto txikia edo harto berdea. Basarritarrak ondiok hori ezagutzen dabe. Harto berdia edo harto txikia. Baina hasiera batean hartoa mijo zan, ez maiz. Bueno, zikirioare, hori da beste izen bat, baina desagertuta da ona. Gerra horreko basarritarra dana zaketen, zikirioa zartan. Gainera oso erreza zan, eta hemen toki izenetan, toponimian, leku asko gehatzen da alakoak. Zikiriotza, zikirioeta, zikirio ondo. Gainera zikirioa askotan berez, urtetze zedan, eraintzeke berez, eta oain erderaz da zenteno, ordeun zentenun. Hori da zikirioa, nahiz eta oain euskeraz ordanian ibili sekale, hemen sekulare ez da izan sekale. Naho esaten deba bailaran eta urola bailaran. Beti izan da zikirioa. Bueno, hori esan da gero, amaitzera noia, azeitaingo, unzuetetarrekin. 16. mendean, azeitaingo jaunak, Lope Otxoa unzuetak, Zorauzeko plantxiko andra batekin eukizua borte bat. Ez dakit, sasikume ero zelan, baina lehen zan bortea eukizeban. 1540an jarri zan borte hori, eta ume basala eruan zeban bere kuñatua, Pedro de Ibarra, komendadorea, Italian zegoena gobernadore bezala, Milanen, Piamonten, Lombardian, Domodosola, sekulako karroa, eta Pedro Ibarra eskonduta zegoen, azeitaingo Andreakin, ana unzueta kanboakin. Da, hau, umia, eruan zuan, Italiara, eta Italia 16. mendean badakizu errenazimendua eta oso aurreratuta zeudela. Ipin zuen, ikasketa egiten Pabian. Zituen, ikasketa pila bat, eta gero bertan apaiztu zen. Abaria egin zen, eta gero halako baten, 1500 etorri zen ona, Ibarrea. Da bera, hemen, unzuetatarren jauregia, bizi zen. Etorri zen ona,
eta segituan hartu zuen kargo bikarioan. San Andres Elizaran bikarioa. Bikarioa zen, abarien nausizia, jefia, oin ezautzen dugun parroko bezala ez. Bueno, honek, bere testamentuan, gauza batzu oso interesgarriak esaten ditu. Adibidez, honako hau. Las imágenes, lienzos y cuadros que hay en mi casa de Unzueta se pongan en la capilla y otras partes de la iglesia de Nuestra Señora de Azitain para que adornen la dicha iglesia. Hori esan da gero, litekeena da, hemen ikusten duzuen atzian gurutziltzatu hori, eta beste bat, hemen barruan dagoena, izatea honen donazioak eta Italiatik ekarritakoak. Bueno, oin guazen Italiaren ardatzara. Bestela, bueno, hirigutuna. Zer dan hirigutun bat? Bueno, horta kasue, Deba Bailaran emandako hirigutun bat. Hori jatorrizko dokumentua da, larrukia, pergaminua da, benetakoa, alakoak oso gutxi kontserbatzen dira. Hori bakarretakoa da. Gainera ikusten duzue fetxea, 1960koa, eta bueno, beste diapositiban ikusten da, koloreak hobeto, izaten dira dokumentua, letra oso zaindua, izaten da gotiko kanzellereska, polikromaua, hor batez ere errobera hori. Errobera hori da erregearen signoa. Errobera horretan, barruan, amendikan ez da ikustari, jartzen da hori, signo del rey Don Alfonso. Jartzen da. Eta, bueno, oso berezia, oso politia, talakua, oso gutxi geratzen dira. Konparaketa egingo dugu, pasau, bestea. Bueno, hori da traslado bat. Hori da Elgoibarko Villamayor de Markina hirigutuna. Baina hori ez da jatorrizkoa, bestea bezala ikusten duzue. Hombre, badu bere zeiua, bere UNESCO zeiua, eta letraren nahiko polita da. Da letra bat kortesana eta nahiko polita, baina ez dauka bestearen kategoria. Hurrengoa, hori da Eibarko artxibuan, udaleko artxibuan dauan dokumentu zaharrena. Zeinak egina, hemengo eskribau bat. Hortikan ez da ikusten ondo, baina hori ez da irakurtzerik. Hori da, konparatzen, horre dokumentuak zelan izaten dira, letra oso bereziakin, eta herriko eskribauak zer nolakoa zaukan. Hori da, zoratzekoa. Hori ere oso zarra da, zelan eta 1400 da. Hurrengoa, hori da, agiri bat 1570koa, hor bueltakoa. Eta hori da, hemengo hirigutunaren traslado bat. Hemengo hirigutuna esan ezautzen. Zora luzegoa ez. Aspaldi bat ezagertuta zoren. Garibai, kronista arrasatearra, 16. mendekuare bai, arek zuen laburpen bat. Laburpen txiki bat, eta hori ezagutzen zen oin arte. Bueno, oin, Vargas Ponce bilduman, Madriden dagoan, Real Academia de la Historia, azaldu da dokumentu hori.
Dokumentu horrek, gaineko aldian, esaten dau zergatikan ez dago hirigutuna Eibarren. Eta esaten dau, hauxe, goxe. Miguel de Iturrao, procurador que dijo que era de la villa de San Andrés de Eibar, dice que podía haber 40 años, eta pleito baten hori egia da, alandau, Urkizuko torrea erreinzala. 1500 eta 30an ero, inzala. Eta honen esaten du hori. Que se quemaron en la casa de Pero de Urkizu los privilegios que la dicha villa tenía de su fundación. Vale? Orduan, bera horreatikan juntzan kortera, kopia bat eta atzera, eta horregaitikan gero Bargaspontzek, hori, ez dakit ze artxiboetatik errekuperatu zuen. Pero Urkizu zan hemengo eskribaua, kontzejuko eskribaua, garai horretan. Orduan, eskribaua eukitzen zituzten, kontzejuan egite zituzten akta guztiak, dokumento guztiak, etxian. Errein zan Urkizuko torrea, eta ara joan zian, hirigutuna eta guzti. Bueno, hortak hau zati bat hirigutunena. Garibaik, bere laburpen horretan, esatezuan, hori, Jaen 1346an eta eman zegoela, Eibartarrari, hori, hirigutuna, eta izena harriana, izango zala, Bergara bezala Villanueva de San Andrés. Oso arrarua zan hori, zelan eta aldamenean da, albuan dauan Bergara, zan Villanueva de Bergara. Eta bi herri onduan dauren, Villanueva, ezinezkoa ez da, baina egia da, Bergarako Villanueva hirigutuna, Eibarkoa baina, 70 urte lehenokua zan. Orduan, itxura danez, erregeren txantzieriaren hankasartze bat, dana Villanueva. Hori zala eta Eibartarrak sekula, 14. mendean dauren 3 zitetan, dokumentazioan, beti joan ziren, beti, San Andrés de Eibar, sekula Villanueva. Bergara ostera, joate izala Villanueva de Bergara, Eibartarra sekula bez. 14. mendean be, San Andrés de Eibar. Orduan, sekulare, ez da erabili, erregiak emandako izen hori. Bueno, hirigutun kopia honetan zezaten da? Bueno, gauza oso bideak. Azteko, esaten da, Gipuzkoan daola. Gipuzkoan daola, los de la Medina de Marquina de Suso. Hau Marquina zuan, beti. Marquina de Suso, en tierra de Gipuzkoa. Hori oso arraroa da. Zelan eta 1353an Gipuzkoa, hau Gipuzkoa bezala, Gipuzkoak hartu, oso arraroa da. Azken batian, Gipuzkoaren anaidia sortu zen 1387an. Ixa 1400an. Hau da, Eibartarrari 50 urte gerua, baina ja dokumentua garai horretakoa ja esaten dau Gipuzkoa, rekonozitzen dau. Eklesiastikoki, linderuak, eliza jarritakoak ez ziren baina Gipuzkoa. San Markina eta San Bizkaikoa.
hartzapeskoa hemengua zan Tabira de Durango. Eta guk hemenguako handiepe egiten dugu bizkaieraz. Horretikan, hori da, bitxikeri bat horra saltzen dana. Beste bitxikeri batzuk, aipamena egiten dugu zeintzuek eskatu zeben. Protokoluan, aurreko aldean. Hori da, ezaugarri bat, hiri gutunen guztikoa. Zein zen arazoa? Jente poteretsua, ahaltzuak, azken batian, aide nagusiak. Eta jartzen da, alan, los hombres fijos de algo, labradores de Marquina de Suso y de su término, que estaban derramados por montes y por yermos, recibían muchos males y daños y deshonras de algunos hombres, por lo que quiero que fagan villa alrededor de nuestro monasterio de San Andrés de Ibar y la cerquen y torren. Bueno, hemen beste gauza bat oso interesgarria esaten du, San Andresko eliza bazegoela. Herria arresi zinguratu sortu aurretikan, San Andres hor zauan, eliza parrokiala. Horrek, nahi du esan, gentia bizi izaten bazegoela, inguruan, bestela, eta guan eitxerik, ez? Hori oso, beste herrietan ez da gertatzen hori, elgoigarren bai, olaso, baina herritikan kanpo. Zoraluzen ez, Zoraluzen, irigutunean, bertan esaten da. Que fagan una iglesia, ez, baina menia egina zegoen. Bueno, beste gauza bat. Herri hori, gero hiri hori, arresi zinguratuta egiteko, ematzen, foru bat. Foru bat, izan zela, Logroñokua. Logroñoko da oso foru zaharra, ia 1000 urte dauzkana, 1085an edo da emana Logroñokuari. Irizpide bezala Logroñoko forua hartzeko. Logroño forua da, adituak dinuanez, merkatarien aldeko foru bat dala, ez? Eta hori, arrasateri ere berdina. Logroñoko forua eman zidan. Eta foru horretan, bizi izateko araguak jartzen dituan. Laborreta eziteko, eta, alako gauzak, ez? Gero, irigutun guztietan ez, baina gehienetan bai, erregiak markatzen dau terminoa, landalurra. Noraino zan. Eibarren kasuan, jartzen ditu alako tokiak. Oso celebria da asuntua, zelan eta toki gehienak ez dira Eibarkoak, dira beste herri batzuk. Baina, bera mugakide o mugarte bezala jartzen ditu horretik. Azten da, Ola Erreagan, ermuan da ona. Segitzen da, Ola Erreagatik, Arregotzera. Arregoz da, Elgetako baserri bat, gaur egun Arrauz. Arregotzetik, padatzen da Irurera. Irure, badakizu edanak, Sohauseko baserria. Iruretik, etortzen da Madaltzagara. Maltza, hori bai, Eibarren dago. Maltzagatik, padatzen da Atxesatera. Atxesate da Saturio dana dakizuen undagoan eta Errekatxua. Elgoibar aldera, hor da, Errekatxotik eta hor dauren Aizpizka pasarritik, hor zati hori, lehengo errebidea hortik atzan eta hori da Atxesate. Baina, Elgoibarren da ona. Atxesatetik padatzen da Oara.
Oa dira Elgoibarko baserri batzuk, Elgoibarren ua, baina, bueno, izatez da oa. Eta da, ez dakit ezagutzen duzue San Pedro Baiaran, Idotorbe Baiaran, hiru iturri da inguru horretan. Oa da beste toponimo bat, toki zen nahiko edatua hemen. Ez dakit, oa zan artian fruitua, oa zan. Vale? Eta besteana eskurra. Eskurra bezalakua, baina hau eskurra artiana, ua. Bueno, eta uatik, oatik pasatzen zen, a como se parte este término con el señorío de Vizcaya hasta el vado de Otaola. Eta Otola, gaur egun Otola dana, hor amaitzen zen. Ero hor, izte zen landarlurra Eibarkoa. Zer eman zion, eman zuten gehixena? Bueno, amarrenak, hori beba, erregena zala, eta ero, jantar. Jantar zen zerga bat, bueno, ardia aroan oturak, zergak, zan otura bat erregeak eta beznadakuak eskubidea zauken erozein lekutan, erozein basarrian jateko. Etortzen bazan, derrigor eman imiar. Bueno, erregea zelan hemen esan etortzen, azkenian jantar dala jan, azken batian, bihurtu zen otura bat, imposto bat. Orduan, esate zion kontzejuari. Bueno, jantar zerga otura horregatikan, urtero, ordaindu behar duzue, 2000 marabedi, takitxo. Da hori. Da hori ere, irigutunean sartzen da. Eta batez be, honetxegia ezaugarri politenak eta oin ezagutu ditugun hainbeste mendetan hor eskutuan egonda gero, Eibarko irigutuna. Bueno, nik uste dute nahikoa berba egin degula. Eskartu zuen pazientzia, aguantatzea txapa hau, eta galderen bat baldin badakozu, eta ni gauza baldin banaiz erantzuteko, segi, da bestela, dano joango gara.